nik hasieran bildurren auken oso pareta luzie dalako, eta egin ditut murala, baina hain luze ez, hain panoramiko, ez? Claro, ez da berdine papel txiki baten, olientzo txiki baten pinta, olako dimentsio baten, ez? Haundixen egezunein bat igual pixka simplifikau ezela inberdezu osotasun bat bilau, ez? Kasu honetan argazki zahar batzuk izan ziren horrola saltza honun interneten, da udaletxeko argazkisek zin. Gero bestaldetik udaletxik liburuska bat eman zin, ilustratzaile batek ilustrauteko imagenakin, montaje baten, eta gero ja behin dauketenin idea poli bat o lo que sea, ja martxan azten nahi. Personajik eta zartitxo zunin, jendik ezautu jeju, eta hau da, eta bestie hau da, eta hau da nire amama, eta bestie, eta orduan horrek poza emate, izu ez azkenin parte hartzeu jendik.